Bueno, ez dakit, nik ez dut deus bereziki prestatzen, zen ikusi gabe pixka bat zein den kontestua eta nola zer izan daitekeen egokiena. Zuk entzun zenuen elkarrizketa bat han Xorroxin irratian, eta bai bertara jo nuen nik, ez beraiek neregana, euskal komunikabideen parte gara gu ere, bai Xorroxin irratian Baztanen dugu Xaloa Telebista, han Baztan Bidasoa aldean dago Tipitapa aldizkaria, eta orduan, ja martxoan eta martxoa baino lehenago, hau hasi zela itxinan, eta nik ja, abeltzaintzatik ere jarraitzen nion zoonosiaren, gaiari, ez? Orduan, gu txikitatik, baserrian aberekin hasi gara, eta harremana izan dugu beti haiekin, eta albaiteroaren figura hor egon da, beti egon da albaiteroa, eta albaiteroa, abeltzaintzan beti da pertsona bat jeringa batekin, antibiotikoa emango diona aberearen gaixoari, ez? Ikusi ditugu animalia asko hiltzen, erreakzioagatik, penizilaren erreakzioagatik, nik uste ditut ardiak hiltzen, ziztatuta ez badiozu antidoto ematen, eta erreakzioagatik, batzuk dira bai ardiak hiltzen, bai behiak hiltzen. Eta hoi bera abeltzaina da, eta jakinen du etxean hiltzen, penizilina, claro, orduan erabiltzen ziren, antibiotikoen espektroa guk beti esaten genion penizilina. Penizilina, penizilina eman, eta ikusi izan dugu gehien bat albaiteroa asoziatzen zen, partoko arazoak izaten ziren haunitzetan, eta horretan laguntzera etortzen zen, eta bar. Bueno, baina ja nik ja erabaki nuenean, abeltzaintza ekologikoan hastea, azkenean ikusten zen, arroltzen merkatua, edo eskaera bazagola, arroltze ekologikoena, Nafarroan ere ez, bazegoela, Iruñera etortzen zen arroltze ekologiko gehiena kanpotik heldu zela, eta ja nik ja baserrian aita eritu zen, jubilatu zen, amaren izenera pasatu zen, eta gero ja, ama jubilatzen ahal zenean, ja egiten ahal nuen nik proiektu bat. Garai horretan genituen haragitako behiak, eta, bideragarritasuna emateko baserriari, oiloen aldeko apostua egin nuen, ez? Orduan ja bertze animali bat diferentea da. Diferentea neurri batean, ez? Animali guztiek denek gu barne baditu gauzak amankomunean eta gero berezitasunak ere bai, ez? Eta gero ja nekazaritza edo abeltzaintza ekologikoan hasi ezkero, harremanetan hasi nintzen albaitero zahar bat homeopatia erabiltzen animaliekin, eta, berak esaten zidan azkenean gauza bat importantea eta da, zuk egin behar duzuna da, animaliekin egon eta obserbatu, ez? Azkenean, eta horrek erakusten dizu, azkenean arazo gehienen erantzuna, edo arazo haunitzen, erantzuna, zure baitan dagoela, ez? Edo zuk bilatzen ahal duzula, edo, ez, laguntzakin, baina zuk bilatzen ahal duzula, ez? Orduan, claro, osasungintzan importantea da, eta homeopatian ere diagnostikoan asmatzea. Claro, zuk ez baldin badakizu, claro, gertatzen dena da, aberetan ere, pertsonetan bezala, sintomak ez direla oso adierazgarriak gauza konkreto baten, eritasun konkreto batenak. Eta hori pasatzen da animaliekin, eta pasatzen da medikuntzan, ez? Zuk, gaixo zaude, eta hori eman nahi baldin bazaio ikuspegi ersi bat, sekulan ez da asmatzen, ez? Sintomak nahiko antzekoak dira kasu haunitzetan, ez? Orduan, claro, haunitz aldiz, albaiteroarengana joz, Gaixo dagoen abere batekin, ba, harek badakigu zer emango dizun. Emango dizu animali hori desparasitatzeko zerbait, emango dizu inflamazioa jaisteko bertze zerbait, eta emango dizu infekzioa gainditzeko bertze zerbait, ez? Eta haunitz aldiz da, abere hori ez duzula zaindu, ez duzula ongi elikatu, eta ez gara oinarrietara abiatzen, ez? Animali hori ez dago ondo zainduta, orduan alferrikakoa dira desparasitatzeak, alferrikakoa dira antiinflamatorioak eta alferrikakoa dira antibiotikoak, ez? Eta bueno, horiekin hasi ezkero eta ja, berehala sumatu nuen, abelazkuntzan dagoen, medizinak eta osasuna saldu den beldurraren estrategia, ez? Eta orduan ja, abelazkuntzan, gu, abereak hazten ari garenak, gara, elikagaiak, sortzen ditugu, ez? Eta orduan, gure sartzen diguten beldurra zein da? Kontuz ibili, zure elikagaiek jendia gaixotzen ahal dute eta zu zara horren arduraduna, ez? Eta orduan, ja beldur hori sartzen dizute, eta ja hasten zara, batere naturala ez den, abelazkuntza batean lanean, ez? Kontua da, zure arroltzekin, kutsatzen balin bada norbait, ze gaitza izaten ahal da, horrekin lotua? Salmonela. Orduan, guri behartzen dakute, esplikatuko dizuet pixka bat nahi baduzue nola, salmonela horrekin ja prozeso batean sartzea. Prozeso batean sartzea. Esnearekin, esne gordinarekin lan egiten duena, ze arazoa dago? Listeria. Eta ja, horrekin lanean nahi denean, ja, jartzen dizute, beti, medizina honek jartzen dizu mikrobio bat, eta esate dizute, mikrobio hori arriskutsua izan daitekeenez, eta zu izan zaitezkenez, horren arduraduna, behar dituzu neurri hauek hartu, eta ez dakit, sartu gara ja sistema abelazkuna, eta ja da sistema perberso batean, ez? Orduan, adibidez, noiz sartu zen salmonelaren historia, hegaztien hazkuntzan? Ba, hori sartu zen, mende honen hasieran, eta, Espainiako estatuak esportatzen zituen arroltze soberakinak Europako iparraldera, ez? Eta joaten ziren Granjas Bailón Zaragozan metatzen zenan ez, eta hoi joaten zen industriara. Guk saltzen ditugunak katalogatuta daude, osasun ikuspegitik arraultza freskoak edo klasea, eta, kontsumo zuzenerako erabiltzen ez direnak dira, industriarako erabiltzen direnak dira klase B, ez dira arraultza freskoak, ez? Eta orain joaten ziren trailerrak, Europako iparraldera, hango industriarako, badakizue arroltzekin egiten den, bolleria guzia, pasteleri guzia, eta orduan, esportazio horrek kalte egiten zion bertako bertze ekoizle batzuen interesei, eta orduan erabili zuten salmonelaren aitzakia. Hau da, arraultza horiek salmonelakin kontaminatua daude, hau da, hor ikusten da, arrazoi komertzial bat, berez zientziatik, deus ikustekorik ez dena, gainera gaur, zientzia oso hitz tranposoa da, ez? Zientzia erabiltzen da manipulaziorako baten bat, ez? Eta orduan behartu zuten Estatu Espainiarra, salmonela kontrolak egitera, eta beraz, hegaztiekin lan egiten zuten guziei, kontrol horiek egitera, ez? Honez gain esan behar dizuet, ja, aitzinetik, ja, albaitaritzaren historia, nik esaten dut, orain ikusitakoa ikusita, abelazkuntza izorratu zutela albaitaritza fakultateek. Ta nekazaritza izorratu zutela, ingeniero agronomoen fakultateek. Hau da, jakintza unibertsitateek izorratu dute produktibismoaren izenean eta zientziaren izenean, ez? Eta, hegaztiak pentsa ezazue, ja, zer bihurtu den abelazkuntza, gaur egun, eta ze kontraesanak dituen zientziak berak, baina pentsa ezazue, nik esaten dizuet, Salmonelaren asunto hau, baina gure, badakizue, ume sortu berri bati zenbat txerto jartzen dizkioten, ez da? Ez, eta karo, zenbat txerto jartzen dizkioten, ba berdin da hegaztietan. Hegaztietan ja, xitoa sortu gabe dagonean, arraultzan berean ja jartzen dira xerto batzuk. Eta daude sekulako gaixotasun pilendako jarritako txertoak. Karo, ni orain dakitenaz, txertoen inguruan, ni orain dakitena, jendearendako ze oinarri duten, nik esaten dut, ze oinarri dute aberei ematen zaien txertoak. Zer gertatzen da gaur egun? Ba, abelazkuntzak hartu duela genetikaren bidea, beraz, linea genetikoak markatzen dira abere guztiendako produktibismoa bilatuz, arrazak hibridatu dira, arraza naturalak desagertu dira, eta gaixotasunak eta estandarizatu dira, ez? Beraz, sistema produktibo batek sortu ditu gaixotasun batzuk, eta albaitaritza oinarritzen da gaixotasun horiendako medikamentuak eta xertoak sortzen, ez? Bai. Bai, bai. Bai, kontatzen ari naizena da ze paralelismoa dagon jendearen medizinan eta animalien medizinan. Eta nik esaten dut, hau nola garatu zen? Adibidea, bai. Bai. Orduan, guk aurkitzen dugu, ja hoi dena dago legez markatua, ez? Eta esaten dut, orduan, noren eskutan dago abelazkuntza gehiena produktibismoan oinarritu dago, ta zerk ihes egiten du hortik? Ba, esan daiteke, hegaztigintza, ja erran dezagun globalizatua, uniformizatua dago, eta linea genetikoak segitzen dute, ingenieria genetikoa segitzen dute, eta hor dago, sektore bat dago haragitako erabiltzen diren hegaztiak, hor dago arraultzetarako erabiltzen diren hegaztiak, eta hor daude, txerri haztegi guztiak, hori da gehien industrializatuarena, edo industrializatzen txerriena, eta esnerako ekoizten duten behiak. Non mantentzen da genetika naturala oraindik? Hau da, hoi dena, esaten dizuen den hori, ba, nahiko, ja industrializatu, libratzen da, ardien sektorea, neurri handi batean, mantentzen direnean arrazak mantentzen dira, eta hor daude jatorrizko izendapenak, hemen dugu latxa, beste toki batzutan bertze arraza batzuk, behien razak mantentzen dira, behien razak, eta, bueno, ahuntzak ere bai, eh? Ez direnak hainbeste industrializatu edo lurrarekin lotura gehiago dute belar jarleak direlakoz, eta mendietan bizi direlakoz, eta behorren kasua ere hori da. Bueno, behiak batez ere esnetako behiak, bai, esnetako behiaren genetika ja, horrek ze esan nahi du? Bai, horiek dira Suiza parda alpinak, eta dira raza mistoa, haragita. Hau entzuten eta behiak horatzea, Bai. Bueno, hau ze esan nahi du, ez da pixka bat ikusteko. Kapital berak, eurenak dira medikamentuak. Eurenak dira aberen haztegi linea genetiko guztiak. Genetika. Eta orduen, abeltzantza gehiena gara haiekin lan egiten ditugun, erran dezagun banko baten sukurtsalak izango bagina bezala, ez? Baina sistema horretan... Hau nola garatu da? Nola joan da, nola garatu da? Ba, Bittor abeltzaina izan da, orain lanean ari da gasnategi batean, eta badaki ongi guk ezagutu ditugu, berak lan egin izan du bertako arrazekin, euskal txerriaren arrazak. Baina hau garatu da, hain zuzen ere, ekonomiaren ikuspegi bat nagusitu zaigulakoz. Ta da garapena eta aurrerapena, sektore guztietan, etengabe. Eta segitzen duena, ze esaten du Urkulluk gaur egun? Garapena zer da? Garapena da digitalizazioa eta horrek ekarri behar duen garapen industriala laugarren iraultza. Beti da hori, ez? Aspalditik beti da hori. Abeltzaintzan ere sistema hori izan da beti, sistema hori izan da, batez ere Europako Batasuna sortu zenetik. Eta Europako Batasuna sortu zen 80eko hamarkadan, eta orduan esan ziguten bertako abeltzainei, zuek sartu behar duzue produzitzera. Bukatu da lehenagoko eredua, bukatu da 6 behi, 10 behi, egun erdi, 6 txerri, ganaderia mistoa, oinarrizkoa, hori bukatu da. Orain behar duze espezializatu. Aukeratu bat, edo txerriak, edo ardiak, edo behiak. Ikulo handiak egin eta produzitu. Prezioa jaitsiko dira, eta zuek behar zate profesionalak izan. Azkenean da, sistemak berak kentzen dizu zure erabakitzeko gaitasuna eta autonomia, eta sartzen zara dinamika hortan. Batzuk esaten dute, ez? O progresar o morir, edo dinamika hortan sartu, edo hil, ez? Edo... Bueno, hori da pixka bat ikusteko abelazkuntzaren argazki bat, ez? Eta hor, aberen osasuna zeri lotua dagon. Aberen osasuna, adibide sinple bat jarriko dizuet. Orokietan pasatu zen esne behiako, Eusebio, esne behiak zituen, eta ari zen sistema konbentzionalean. Azkenean lan egiten zuen, eta dirua zen albaiteroendako. Badakizu, albaiteroak inseminazio artifiziala erabiltzen dute, eta zuk behi hobeak izan ditzazun, pagatzen duzu hazi hori gehiago edo diru gehiago. Berak erabaki zuen esne ekologikoan sartu behar zuela eta abeltzaintza ekologikoan sartu behar zuela. Sistema konbentzionalean albaiteroen dependientea zen erabat. Denetarako, problemak zituelako, claro, abereak elikatzen direnean energia gehiegikin, proteina gehiegikin, haien metabolismoa ere kaltetu egiten da, beren bizi itxaropena galtzen da, eta albaiteroaren beharra handitzen da, ez? Eta berak eman zuenean urratsa abeltzaintza ekologikora pasatzeko, esan zuen nere abeltzaintzatik albaitariak desagertu ziren. Eta hori esaten dugu guk abeltzain ekologikoak. Guk ez dugu albaitaririk behar. Eta orain esaten dizutenean, adibidez, gaur eguneko eta jende helduek esaten dute, haunitzek erten dute, eske orain baratzerik ezin da egin erremediorik erabili gabe. Ero belar txarrak ditugunak, belar txarrik ez dago, jende txarra agian. Baina belar txarrak ez, belar txarrik ez da existitzen. Hori da negazionista bezala, ez? Esatea, ez? Belar txarra ez da existitzen. Ba, oraingoek erraten datzute, ba, produktorik gabe, zeren bizi gara produktoen munduan. Beharrak sortzen ditugu, produktuak sortzen ditugu. Hori da industria, ez? Beharra, produktua. Eta esaten dute orain, eske herbizida erabili gabe ezin da. Eta nola egiten zuten orain dela 50 urte? Nola ezin dela? Zer gertatu da zure buruan? Zure buruan zuk ikusi duzuna ukatzeko. Ez al da gertatzen azkenean mezu bera albaitariak, mezu bera aholkulariak, mezu bera telebistan egiaren izenean, hainbat aldiz errepikatuz zure burmuinak irentsi, eta zuk esaten duzu ezin da herbizidarik gabe, ezin da antibiotikorik gabe, ezin da lehenago ez zeuden gauza guzti horiek. Egin gaituzte sistema baten dependienteak, abelazkuntzan ere, eta ja erran dagute, ez, funtzionatu behar duzela modu horretan, ez? Produktu horiek erabiliz, ez? Eta azkenean, ahantzirarazi dakute, lehen albaitero zahar horrek esan zidatena, pertsonen gaitasunak bere autonomia lantzeko, eta bere erabakiak hartzeko, eta bere autoestima lantzeko, ez? Zeren azkenean, abeltzain dependientea edo pertsona dependientea hori da sistema honek nahi duena, ez? Urrats bat emateko ez gara kapaz, bakarrik egiteko. Behar dugu aholkulari bat, behar dugu ez dakit zer, behar dugu hau ta hura. Eta azkenean ez dakute edo ez du ikasi txikitatik importantena, ez? Ta da, komunitate bat osatzeko, jendarte bat osatzeko, norberatik hasi behar duela, eta pertsona hori eraiki behar dela txikitatik, eta batez ere erakutsi behar zaiola, autonomia lantzen, eta batez ere erakutsi behar zaiola, bere bizitzan erabilgarri izango dituen jakituri horiek autonomia hori lantzeko eta autoestima, lantzeko, ez? Eta hori importanteagoa da matematikak edo, ez, gainerako guztiek izan behar dira horretarako lagungarri. Bueno, itzuliz, pixka bat, pandemiaren historia honetara, ez? Ja pixka bat. Orduen ja pixka bat gauza horiek nola funtzionatzen duten ikusita eta gero balin badakigu, ekonomiaren dene dugun jakintza bat. Ekonomia ez da adituen gauza. Gure burutik ezagutu behar ditu, ezabatu behar ditugu adituak. Eta izan behar gara arituak. Aritzen zara, ni ez naiz aditu ezertan. Ez dakit, osea, ezertan, nik ez dakit deustaz, eta denetatik pixka bat, baina ni eta orduen adituak kendu behar dugu gure burutik adituak ezertan. Neri aurkezten balin badidate aditua zerbaitetan, ja mesfidantza sortuko dit. Ez? Ja zer sartu nahi dit honek, edo zer saldu nahi dit, edo zer nere burmuinaren ze zati jan nahi dit honek. Orduan, ekonomiaren oinarriak dira lehenagoko etxeko andre bat, ama batenak. Ama batenak bere familian, ekonomia hori eramaten dakienak. Ekonomia zen jendarte primitiboa txanponik ez zuen garaian, baita ere ekonomia zen. Ekonomia da, azkenean, gizakiarekin batera, eta janarekin du lotura, eta pertsonen beharrekin du lotura, ez? Orduen eztabaida gakoa da ekonomia horren zein diren pertsonen beharrak. Horregatik esaten dute gaur egun elikagaiak direla oinarrizkoak. Horregatik gara sektore primarioa. Garai batean esaten zen pertsonak hiru behar zituela eta hori zen ekonomia. Zen sektore primarioa eta zen elikagaiak, ez? Eta esaten zen gero gainerako beharrak, ez? Sektore sekundarioa eta gero zerbitzuak sektore tertziarioa, ez? Hau da, zerbitzua, garatu duen ekonomia bat da oinarrizko gauzak eta jatea eta jaztea eta gure bizitzeko toki bat eraikitzea eta gero gainerakoak, ez? Lehenago esaten zen, hiru horiek zirela gure ekonomia osoa. Hau da, jateari dedikatzen genion hirutik bat, heren bat, ez? Jatea delakoz osasuna, jateak elikatzen gaituelakoz, eta horrek ematen digulakoz gure bizitzaren osasunaren kalitatea, ez? Neurri handienean. Eta hortan bazijoan gure ekonomiaren, gure gastuaren zati handiena. Orain esan daiteke, edo dela gutxi esaten zen, ja zela hamarrena. Hau da, elikatzeari kendu diogu, beste behar pila bat sortu ditugulakoz. Lehenago zen. Eta hori da ekonomia. Orduan garapena esaten digutenean, eta aurrerapena esaten digutenean, adituek, ekonomilariek esaten dute, kontsumoa potentziatu. Hau da, gero eta behar gehiago sortu. Horren zer egiten dute farmazeutikak? Farmazeutikak sortu zirenean, behar bada, gaixotasun batzuei erantzuna emateko produktuak sortzen hasi ziren. Baina ekonomia nagusi den ekonomiaren ikuspegiak da, orain sortzen ditugu gaixotasunak, gero produktuak egon daitezen gaixotasun horiendako. Baina, sortzen diren medikamentu horiek, produktu horiek, sekulan ez dute sendatzen. Egiten dizutena da gaixotasuna perpetuatu, ez, luzatu, ez. Orduan, ekonomia da, lehen esan dizutenan, etxeko ama horrena, edo bi gizon zahar entzun nitueneak bideo batean batek esaten ziona zen, aurreko krisi ekonomikoa eta bankuen krisia eta bankuen gezurra eta esaten zuen, ekonomia, nik ez dakit zergatik konplikatzen dugun hainbertze gauza. Nahiko gauza naturala eta sinplea da. Ta da, zuk daukazuna, ahal duzuna, neurri horretan bizi behar duzu. Nik baldin baditut, ba, nik balin baditut, 4 euro, ezin ditut 10 gastatu. Ezin naiz kontsumismo zoro batean sortu, ez? Eta haiek esaten zuten, nola eskatuko dut nik ikusten zituzten beren herriko gazteak lehenbiziko lana izan orduko kotxea erosten zutela. Eta esaten zuen, nik sekulan ez nuen egingo hori! Hor lehenagoko burutan ez zen, claro, baina bankuak hortarako prest daude. Bankuak hortarako prest daude. Eta sartzen zara bertze menpekotasun dinamika batean. Bueno, eta pandemiaren kontua orduan ja hasi zenean, ja ikusi nuen, ja aspaldiko lehenbiziko niretako zen ikusi genuen, ja aurreko 2008ko, 2009koan, etengabe hogeita batgarren mendea hasi ziren esanez, munduko hurrengoko egoera larrialdiak edo gerlak izango zirela pandemiak, virusek sortuak. Eta ja nik horri sinesgarritasun gutxi ematen nion horrelako, predikzio, ez, futuristak, ez? Eta pixkat jarraipena egiten zenion, zeren garo, hasi ziren hegaztien gripearekin. Ta guk hegaztia ditugu. Orduan lehen esan dizuetat, salmonelaren kontuarekin guk egiten ditugu autokontrolak, eta kakak analizatu behar ditugu 15 astetei behin, laborategi batean analizatzen dute, eta positibo ateratzen baldin bada, soluzioa zein da? Eta hau da gaur egun ematen dioten soluzioa. Animalia guztiak hiltegira. Hiltzen dizkizute animali guztiak. Positiboa ematen baldin badu. Orduen gaude beti labana lepoan. Ta albaiteroa neri ez da pertsona laguntzen didatena, baizik eta etortzen den aldiro da mehatxu bat esaten dit. Kontuz, egin zazu dena ongi, zeren salmonela ateratzen bazaitzu, zure gazte guztia badoa hiltegira. Hori da, sistema honek egiten digun abelazkuntza. Hegaztien gripearen dako soluzioa ez da, etengabe iristen zaizkizun mehatxuak, atera da munduan ez daki non hegazti bat hilda hegaztien gripearekin. Kontuz ibili batez ere hegaztiak kanpoan dituzuen abereak. Eta orduan, claro, zer egiten duzu? Laborategiari lan eman, eta azkenean aseguratzen dituzu animaliak salmonela eta hegaztien gripeakin zeren etortzen baldin bada zerbait, lehenbiziko agindua izan behar da, agindu sanitarioa, animaliak hiltegira. Gaixotasuna zabaldu ez dedin. Eta esaten dut, zu, gaixotasuna zabalduta baino askoz kalte gehiago egiten dituzten neurriak ai ba dios! Ez al da egoera honekin harremana duena? Ez al dute kalte gehiago egin behar hartzen nahi diren neurriek gaixotasuna bera baino? Noski, ba hori da guk aldiero azkeneko hegaztien gripearen zabalkundeakin, beti gauza bera eta deskripzio berbera du historiak. Kontuz, sortu da foko bat ez dakit non. Hartu behar dira neurriak ja. Eta zein da autoridade administrazio zuzenena, hoberena, inteligentena, neurriak hartzen dituena azkarren eta drastikoen. Frantzian erabaki zituzten departamentu batzutan hegazti guztiek hiltzea. Eta Frantzian ekonomiaren indarra handia du hegaztigintzak, ze han dago gastronomi kultura handia hegaztietan, eta hazten dira pateak, hazten dira oilaskoak, hazten dira hazkuntza askoz ere zabalagoa, heterogeneoagoa da, eta aberatsagoa. Eta hartu zen erabaki hori. Orduan, hemen iparraldean, ELBE sindikatuak lagunduta, bertako ahate arrazekin lan egiten zuten, abeltzain batzuk, neurri hauen kontra protesta egin zuten eta esan zioten ez zutela utziko bere hegaztiak hiltzera. Joan zen polizia, joan zen esto, baina, baserri horiek izan zuten laguntza eta 300 bat lagun jarri ziren bidea mozten. Poliziak ezin izan zuten jende handik lekutu, han jarri zituzten traktoreak, eta ate arraza hori salbo dago. Ate arraza hori hiltzen baldin bazituzten denak, ja desagertuta egongo zen ate arraza hori. Sartu zieten isuna, multa, isuna multa, epaiketa izan zen, multa abeltzainak libre gelditu ziren eta kargatu zioten multa sindikatuari, ELBeri, ez. Gogoratzen dut, ni hemen Donostian ikasi nuen, egon nintzen urte terdiz, 89, 90, 90, 91 ikasturtea, eta orduan ezagutu nuen Elhuyar Fundazioaren Zientzia eta Teknika aldizkaria, ez? Orduzkero, segitzen dut, fundazioko kide nintzen, aurten ja baja eman dut, ez? Baja eman dut Elhuyar eta Zientzian, baja eman dut Berrian, eta baja eman dut nire afiliazio politikoetan, ez? Eta, orduan, Zientzia eta Elhuyarren, aldizkari hori jarraitzen nuen, eta gero diru laguntza galdu zituelak Eusko Jaurlaritzatik fundazioko kide egin nintzen. Orduan hau gertatu zenean iparraldean, Ana Galarraga albaitaria bera eta Elhuyarreko eta Berrian pandemiaren gai hau eraman duena, orduan esan zuen oso irresponsablea izan zela bertako abeltzainen jokabidea. Osasun publikoa behar zela kasu egin eta neurriak hartu behar zirela, hartu behar zirena. Oso arduragabea izan zela, eta nik esaten dut, hain arduragabea izan zen, Ez zela ezer gertatu, ahateak ez zirela hil, eta arraza bat salbatu zutela. Pandemiaren asunto hau hasi zenean, Ana Galarrari deitu nion. Begira, Mikel Lauzar naiz, abeltzaina naiz, eta idazten ari zarenari buruz hitz egin nahi dut nik ere. Zen, idazten ari zen Berrian, eta bar, eta gai honekin. Eta esan nion, begira, ni ez naiz inor, zurekin eztabaida batean sartzeko, baina esan nahi dizut, aber, iturriak erabiltzen dituzunean, ez al duzun begiratzen pluraltasuna, aniztasuna, eta jende guztiak, esaten duena edo esan dezaketena, aber, zientzia den bat, ukiezina, eta berak esan zaten Elhuyarren, irizpidea zela, Elhuyarren irizpidea zela, iturri ofizial prestigiodunek jarraitzea. Elhuyarrendako sinesgarritasuna haiek bakarrik zutela. Orduan, Ez dute egiaztatzen. Ez daukate Hoi da, amen. asmorik beraiek ere Amen. Amen. Orduan ze esaten duzu? Orduan Euskal Herriko euskaraz egiten den zientzia zer da? Ba, Rockefeller eta Chicagoko eskola sortu zuen unibertsitateen eredu zientifikoa, laborategiak bihurtu dira korporazio multinazionalak, non jabe berak diren farmazeutiken jabeak, ingenieria genetikoaren jabeak, munduan lurra erosten ari diren korporazio berak diren. Eta gero ez da kasualidadea hemen Donostian dagoen sukursala, Harvardeko unibertsitatearekin viralgen xertoak sortu nahi dituen enpresa hemen dago Donostian. Hemen Zubietan egin nahi dute farmazeutika erraldoi. 2017an egin zuten antza denez, eta kontrato bat badauka atera zen xertoa egin aurretik ja kontratuan 1000 milioi dosi egitekoa. Eta esaten duzu, zer raro, hemen dago nanogune, hemen dago Physics Centers, eta zergatik da dena Basque, Basque, dena da azkenean dira sistema beraren, eta Euskal Herriko Unibertsitatea hor sartua dago, dira sukursalak. Zientifismo manipulatu horren sukursalak. Eta Miren Basaraz, mikrobiologia irakaslea zen, Berrian idazten zuena, eta Ana Galarraga. Eta Miren Basarazek hidroxiklorokinari buruz idatzitako artikuloa zen The Lancet, Inglaterran idatzi zuten, artikulu horren oinarrituta, idatzi zuen hidroxiklorokina kalteak zituela eta esto. Ba, espainolez ere berdin erten da, hidroxiklorokina. Ba, nik esan nahi dut, orain ari nintzen Elhuyarren zientzia eta teknikari. Bai, beste pertsona, beste emakumea aipatu duzuna, zein da? Miren Basaraz Berrian idazten zuena. Bai. Izango dena, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, medikuntza fakultatean, mediku berriak mikrobiologiaren erakutsiko diena. Mediku, etorkizuneko medikuei. Ba, The Lancetek idatzi zuen, estudio baten esto, idatzi zuen, Berrian idatzi zuena, gero frogatu zen estudio falso bat zela. Ez zela estudio zuzena. Hidroxiklorokinari buruz esaten zena, ez zen erabat zuzena. Zuk entzun, nik ez nuen irakurri Miren Basarazen beste artikulu bat hori esaten. Retraktatzen hortaz, ez? Onartzen, osea, que Eta geroztik segitu dut ikertzen eta esaten duzu, amen, amen, esan dieten, idatzi dira koronavirusari SARS-CoV-2ari buruz pandemian, milaka eta milaka artikulu zientifiko. Milaka, milaka. Zeren gain? Zertarako? Euskal Telebistak egin behar du programa bat orain koronavirusarendako Dirua lortzeko. Bai, orain, urtero egiten dute gaixotasun batendako dirua. Nori eman behar diote diru hori ikerketa egin dezan? Norendako da? Ba hori da, ez? Mundu garapena, teknologia, eta hemen Donostian duguna, horregatik zergatik Nekane Murga udan hasi zen ja, hasi zen esaten estado de emergentzia bat edo, deklaratzen ja abuztuan hauteskundia pasatu eta gero eta hasi zen berehala. Bueno, ez dakigu nola joango den xertoen esto, baina ni pentsatzen ari naiz, datorren udaberrian edo, behar bada Eusko Jaurlaritzak esango digula mundua salbatuko duen xertoa Donostian egingo dela. Ikusiko dugu, denbora emanen diogu, ez? Bai. Bueno, itzuliz pixka bat, pandemiaren asuntoarena. Esan dizuet, diskurtso bera mantentzen dena hegaztien gripearekin, ez? Hegaztien fokoa agertzen da hemen, neurriak hartu behar dira, drastikoak. Ta abel hazkuntza nola funtzionatzen du? Abere guztiak hil behar dira, eta hiltzen baldin baduzu animalia, gaixotasuna desagertzen da. Desagertzen da. Ikusten dugu zein absurdua den, zein perbersoa den, zein zentzugabea den. Ba, nik usten dut, gertatzen ari den guzti hau eta esto, beldurran oinarritu da, eta beldurra da irrazionala. Ta beldurrak, gauza zentzugabeak egitera behartzen gaitu, eta sartzen gaitue absurdoaren logikan. Ez zazu galdetu sekulan zergatik. Zergatik. Umeen galderak, umea izan behar genuen zentzu hortan bizitza osoan. Umea izatetik ez genuen utzi behar sekulan. Ta beti galdetu beharko genuen zergatik. Baina helduarora iristen garen garai bat iristen da non ja ez dugun zergatik galdetzen, ez? Zer da, dena dakigula? Dena dakigula? Edo agian gure burmuina ja itxi da, ez dugu gehiago jakin nahi, ustez dena dakigula, eta ez dakigu ezer. Ez dizkigutelako erantzun asko eman, non, galdetu omen ditugu. Ez digutelako utzi investigatzen diogu. Bai. Bai, ez, kendu. Bueno, ez dakit nik igual luzatzen ari naiz, joaten naiz adarretatik, eh? Bai, bai. Bai. Bueno, orduan haserratu nintzen ni komunikabideekin eta Ana esto deitu nionean, deitu nuen Berriara, eta esan nien egon nahi nuela beraiekin zuzenean. Berria Laguna nintzen, harpideduna nintzen eta akzionista nintzen. Eskubidea banuen zerbait esateko. Ez zidaten kasurik egin. Be, txotxolo bat. Baina baja eman dutenean, gure artean gera dadin, Martxelo Otamendiren korreo elektroniko bat hartu nuen. Eta esan nuen, orain emango diot biologo bati arrazoia. Pertsona baten gorputzaren organo sensibleena bere kartera da. Hau da, ez dizute kasurik egiten, baina baja ematen duzunean, claro, Berria Lagun bat, harpidetza bat, gainera Nafarrokoa, Baztangoa, ostras, ez zaigu gustatzen. Gainera bada norbait, ezaguna da, tipo hau AEKan aritu zen, euskara irakasle izan zen, Eneko zuzendaritzan egon zen, ostras, bertsolaria izan zen, ezaguna da, ez pixkat ez asko. Ostias, ez digu grazia handirik egin. Esperoan nago, nerekin hitz egin nahi duten edo ez duten hitz egin nahi, ez? Bueno, arrazoia eman nien, noski, esan nien, ez nengoela batera ados, Berria, pandemia edo plandemia edo, bueno, honi buruz idazten ari zenarekin eta eramaten ari ziren trataerarekin, Eta bertsioa ofizialaren dinamikarekin eta beldurraren dinamikan sartzearekin inongo bertze ikuspunturik onartu gabe eta jakinta izan dena, zerbait idatzi nahi izan duena eta zensuratu izan dena, ez? Bueno, orduan, historia hau hasten denean eta esaten duzunean ja 2003an hegaztien gripearen nola saiakera bat izan zen eta esan zuen, beraiek abisatu zuten eta justo zen 21. mende hasiera eta 20. mende bukaeran ja munduko osasun erakundea monopolizatzen ari ziren esku beltz pribatuak. Ja Bill Gates sartua zen finantziatzen munduko osasun erakundea, eta ze kasualidadea, ordura arte, 20. mendean, ez, edo aitzinago, ez zen horrelako arriskuaren abisurik izan, ez? Kontuz, hurrengo gerrak, hurrengo krisiak, hurrengo holokaustoak, virusek sortuko dute. Ta virus horiek pasatuko dira animalietatik gizakietara. Eta konbentzitu zuten ekologismo alternatiboa. Esan zioten, nola biodibertsitatea galtzen ari den? Nola galera ikeragarria den, biodibertsitatearena? Ta nola abelazkuntza industrializatu den erabat, ustiategi industrialetatik pasatuko da gizakietara, eta globalizazioaren bidez zabalduko da mundu osora. Eta lehenbizikoa izan zen hegaztien gripea. Zer pasatu zen? Zerbaitek ez zuen funtzionatu. Antza denez, hegaztien gripeak ez zuen gizakia hiltzen. Jendia ez zen hiltzen hegaztien gripeekin. 2009an zerriena izan zen. Zerrietatik pasatu zen, zerrietatik pasatu zen gizakietara, eta horrek sortu behar zuen pandemia bat. Zer gertatu zen? Ez zela lortu, eta usaia hartu ziotela zientzilari batzuk edo mediku batzuk edo, eta lortu zen gelditzea eta desenmaskaratzea esto. Hori ja pixka bat, memoria balin badugu eta zer gertatu zen ikusiko dugu, estatu gehienek erosi zituztela antiviralak eta txertoak. Estatu frantziarran, parlamentuan, galdetu zioten osasun ministra zenari garai horretan, ja zergatik erosi zituen Tamiflu delako antiviral horietatik 90 milioi dosi. Frantziako estatuan 60 milioi bizi ziran orduan. Ministraren erantzuna izan zen antiviral hori bi aldiz hartu behar zela. Zenbakia kuadratzen dute? Ez dute kuadratzen, ez? Baina erosi zuten Frantziak, Estatu Espainiarrak erosi zuen. Hau da, sortu zen pandemia bat, ez zen gaixotasunarik sortu, baina farmazeutikak sartu zuten, sortu zituzten irabaziak, txerto horiek kadukatu ziren, erre ziren, merkatu beltzean sartuko ziren edo auskalo. Baina, zer pasatu da? Hori ikusita, ja pentsatzen genuen edo pentsa genezakeen, saiatu dira bi aldiz, ez dabiltza fin. Ez dira zuzen ari. Ez da sinesgarria. Pentsa genezakeen. Munduko Osasun Erakundea desegin beharko zen erakunde hori. Lehen esan dizueten, nola uzten ahal dugu erakunde, mundu mailako erakunde bati? Ez al dugu osasunaren jakintza nahikorik gure osasuna kudeatzeko? Ez, gaixotasun berri bat, ez ezaguna, zientziak ez daki zer den. Jar ditzagun mundu osoko laborategiak hori ikertzen. Baina, zer ari gara ikertzen? Zerbait ikusten ez dena, zerbait ukitzen ez dena, zerbait sinetsi behar dena. Ja sartzen gara sineskeriaren joko horretan. Ta orduan, claro, hau hasi zenean ja, ni martxoan Xaloa Telebistan esan nuen, eta erran nuen, hau hirugarren saiakera da. Eta zergatik egiten dute? Zergatik? Ja ez da bakarrik. Claro, orduan esaten zenuen, lehen esan dizuetan perbertsio hori da. Farmazeutikak ekonomia kapitalismoa ongi ulertuta, oraindik ez dut uste ongi ulertzen duguna, beharrak sortzetik hazten da. Eta behar batzuk desegiten direnean sortu behar dira beste batzuk. Orduan, gaixotasunak sortu behar dira medikamentuak egin daitezen, fabrikatu daitezen. Eta ja badugu monstru bat eraikia, gure egoa hazten duena, baina ikusten duzuna da, ekonomiaren diru kapitalaren metaketak ez dituela, norbait ez duela asetzen. Zeren hori ja badute, esaten dugu, ez? Zertako izan nahi dut nik aberatsago? Ez esan nahi duzu, hiltzen garenean diru guztia sobran izanen dugu. Baina ikusten duzu hor badagola zerbait, eta azkenean da gizakiaren gaixotasuna, gaixotasun nagusia, botere egarria, besteen gainetik egon beharra, besteei agindu beharra, jerarkia hori, besteak menderatu beharra. Azkenean, nik esan nuen, farmazeutiken industria ekonomian handienetako bat zela armen industriakin batera. Eta nola izan daiteke ba armen industria hain potentea, hain indartsua? Armak zertarako dira? Defendatzeko edo erasotzeko? Armen industrian dagoen perbertsio bera, gerrak sortzeko, herrialdeak desegiteko, beraien ekonomia zureganatzeko, Estatu Batuarrek egin zutena, edo egin dutena orain arte, hogeigarren mendean, eta orain antza denez, sistema hori ez da erabili behar, eta erabili behar dira beste sistema batzuk, baina beti ere botere egarri hori asetzeko eta jendea menpean atxikitzeko. Azkenean globalizazioa uniformizazioa da. Uniformizazioa da personaren ezaugarri nagusiak ezabatzea, kulturaren pluraltasuna, aniztasuna desagertzea, uniformizatzea, denak izan behar gara aparatu baten menpeko gizaki berdinak. Harreman sozialak sare sozialetan emanen dira, pertsonaren lana ordenagailuaren aitzinean izanen da, eta beti kointziditzen du gizarte zibilera pasatzen diren teknologia guztiak militarren eskutatik pasatu dira lehen. Denak! Nekazaritzan erabiltzen den herbizida eta abonoa gerretan du oinarri. Amerikarrek Vietnamean botatzen zuten agente naranja da glifosatoa munduan gehien erabiltzen den herbizida eta gaixotasun gehien sortzen dituen herbizida, Roundup delakoa. Eta gerretan erabiltzen zuten? Erabili zen Vietnameko basoak erretzeko. La gente naranja esaten zioten. Eta hori zergatik, pentsa ezazuen noiztik ari diren laborategi militarrak lanean, zentro militarra lanean, arma biologikoak sortzeko ere. Orduan hemen saldu den eta ekologismoa konbentzitu duten teoria horrekin, hau da, animalietatik gizakietara pasatuko da, zoonosia izango da, eta gero esaten duzu, goazen erantzun zuzena ematera, hipotesi hori. Hipotesi horri eman behar zaion erantzuna da, haztegi industrialetatik, hegaztietatik eta zerrietatik pasatuko balin badira virusak gizakietara, erresa daukagu. Desagertu haztegi industrialak, hegaztien haztegi industrialak desagertu, zerrien haztegi industrialak eta itzuli lehenagokora. Baserritar bakotxak utzi ditzala bere herrian, bere txerriak, bere hegaztiak, bere animaliak. Akabo zoonosia. Akabo zoonosia. Zer pasatzen da orain? Orain berean Txinan egiten ari dira abelazkuntzan ustiategi industrial handienak. Orain ja egiten ari dira aberentzako raskazieloak. Esan nahi du, lehenagoko aberaztegia ziren pisu bakarrekoak, ez? Baina, klaro, logika industrialaren arabera da espazioaren etekina produktibismoa intensifikatu. Zuk toki gutxi balin baduzu lurrean, emaiozu altura, ez? Orain ez pentsa goiko txerriak bekoak baino hobeak izango direnik, ez? Eta esaten dut, ekologo famatu hauek gehien publikatzen dutenak, zoonosiaren teorian alde egiten duten guzti hauek, virologo divulgatzaile eman liezaiekete literaturaren Nobel saria, ez zientziarena, Defenditzen ari balin badira Asiako hego ekialdetik etorriko direla pandemia berriak, zergatik ari dira han eraikitzen, haztegi industrialak? Zentzugabekeria handi sartzen digute umeen galderak egiten ez ditugulakoz. Eta orduan ni hasi nintzenean guzti hau hasi zenean pandemia hau, hasi nintzen gehiago informatzen arlo guztietan. Osasun ikuspegia, ekonomia ikuspegia, eta esaten nuen, ostia, ni abeltzain bat naiz, ari naiz nire lanaren gauza batzuk uzten, neroni informatzeko. Joan nintzenean informazioaren profesionalengana, Xorroxin irratira adibidez, gaur bezalako beste monologo bat egin nuen, bakarrik haien maskarilla zuten, eta orduan ez nakien, lo hartzen ari ziren, negar gurea ematen ari zion baten bati, zerbait sinesten zuten, ez nakien ezer. Ez nuen aurpegiaren espresiorik ikusten. Komunikazio imposiblea da aurpegiak ikusi gabe. Eta hori onartu duen hezkuntza, eta hor dauden hezkuntza aditu guztiak, niretzako ez dira adituak ezertan. Aditu. Maskaria behartzen dizuten medikuak, niretzako ez dira mediku. Oso, horregatik da, osasuna, askatasuna da, batez ere askatasunetik abiatzen da osasuna. Askatasunik ez badago, ezin duzu osasunik eskatu. Zoonosiaren ikuspegi hori defenditzen dutenak biologo eta ekologo haunitz, Elizondon topatu nuen bat, eta esan zaten Nafarroako Unibertsitate Publikoan bazuela biologo lagun bat. Eta esan ziola, zoonosia zela gaurko arriskua. Eta esan nion, Eta laborategi militarrak ez dute arriskurik. Zu hasten baldin bazara aztertzen, lehen esaten dizun bezala, ni ez naiz kazetari profesionala, eta esan nien irratiko horiei esan nien, informazio bakarra ematen duzue eta beste batzuek ematen dizuetena. eta zuek informazio gisa zer egin behar duzue, ze autonomia duzue Baztanen zuen egia bilatzeko. Papagaioa gara? Bestek esaten dutena itzultzeko, bestek esaten dutena jartzeko? Ze autonomia duzue? Ni ikertzen ari balin banaiz, eta hau dena esaten balin badizuet, zergatik ez duzue zuek egin? Ez dugu denborik, ez dugu astirik, ezin da, ez dugu mediorik, ez dakit zer badaki zer. Eta etika eta profesionaltasuna eta autoestima eta harrigarria da, eta gero ja sartzen gara joko horretan. Sistema informatiboen jokoan eta informazioaren jokoan, ez? Sinesgarritasuna. Zeini sinetsi, zeini ez, ez? Non dago egia, non ez, ez? Eta orduan, ez dakit Xoroxinen zer pentsatuko zuten, esan zidaten orduan. Eta orain zer egin behar dugu? Bueno, nik esan nuen, bi gauza. Bat, ez lagundu jendea beldurtzen bertsio ofizialakin, behar bada, eman zizue notizia batean edo, baina ez Euskadi Irratiak egiten duena, egurra, baina orduero, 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 sistema informatibo hori da zentzugabea, erabat, kontraproduzentea, eta beraien aurka eroriko zaie. Eta bigarrena, saiatu beste ahots batzuk, beste iturri batzuk, desberdin pentsatzen duen jendea esto. Hasieran, bale, saiatuko gara, egin zidaten elkarrizketa bat, hori, zuk entzun zenuena, bat. Irratian eta gero, telebistan ere. Gero, hoi nik eskatu nien telebistakoei ere. Hoi izan zen, atera zutena, eta apague, vámonos. Ez. Kontua da, sistema informatibo alternatiboa direla uste dutenak ere, gu berdin gara haientzako negazionistak. Eta konspiranoikoak, edo konsparanoikoak, batez ere paranoikoak. Hau da, enparanoiatu gara idea oker batean, eta ez gara hortik ateratzen. Eh? Bai, hoi da. Bai. Egin dugu bakoitza estremo batetara joan. Bai. Guretzat hori da imposible eta beraientzat hau da como Bai. Bai. Azkenean, hoi da, ikertzen saiatu, informatzen saiatu, eta biologa katalan batei entzun nion, eta berak esan zuena, eta batek galdetu zidan, eta nor dakigu zeinek esaten duen egia edo zein ez? Interesen konfliktoa, ez? Interesen konfliktoa. Hitz egiten ari den pertsona hori zer bilatzen ari da? Etekin personalen bat, lan egiten du norbaitendako, norbaitek ordaintzen dio, norendako ari da. Eske besterik ez dago, sinesgarritasuna hor dago. Ta gero, batez ere, informazioaren sekuentzia logikoan, eta zentzu komunian. Orduan, ni hasi nintzenean informatu nahian esan nuen, a ber, nola jokatzen dute gobernanteek, nola jokatzen dute komunikabideek, zein da horren kronologia. Ta zergatik gertatzen dira gauzak horrela, eta nola izan daitezke bestela. Zergatik da hau, zergatik orain, zeri erantzuntzen dio, guretako kontagioaren teoria, virusen teoria, pandemien teoria, eraikitzen den gezurra balin bada, Egia non dagoen bilatzea tokatzen zaigu. Orduan, entzun behar diozu, batez ere, zentsuratua dauden ahotsei, eta historian zehar zensuratuak izan diren ahotsei, eta begira ezazu ze paradoja, ez? Erabili duten sistema PCR-rena, hori asmatu zuena, da negazionista bat. Iraganeko negazionista da. Esaten dute joan den urtean hil zela, 2019an. Energia nuklearra asmatu zuena, jakingo balu Hiroshima eta Nagasakikoa, behar bada, ez? Orduan, ikusten duzu ze paradojak gertatzen diren, ez? Baina ikertzen baldin baduzu eta ikusten baldin baduzu nola funtzionatzen duen farmazeutiken munduan, eta batez ere eliteen fundazio filantropikoak nola funtzionatzen duten, ez pentsa ezazue, ni ere ez naiz profeta nere etxean, eh? Nik arreba erizaina dut, eta honi buruz ez dugu hitz egiten. Discovery Saluden harpidetu egin nintzen, eta utzi nuen aldizkaria baserrian mahai gainean. Utzi. Beretako, hoi da negazionisten revista. ¿Eh? ¿Cómo? No. Irakurtzea iritsi ote zan. Ez, ez que, claro, nik esaten nuen, nik irratian esaten nuen, informatzeko, medio ofizialetik kanpo, bazegoela informazio asko, eta entzun behar zela, bazegoela zentsura asko, eta esaten duzu, ez gara kontziente, gu ez beste inor ez da kontziente, zergatik zentsuratzen den hainbertze interneten. Ematen du internet dela askatasunaren eremua. Han duzu informazio guzia, eta gezurrak baldin badaude, dira gu bezalako paranoiko batzuenak. Ez, gainerako guzia da zientzia eta sakratua, ez. Bai, etorri zait, Radio Pirenaika entzuten genuen Francon sasoian. Bai. Osea, entzuten genuen parte, Francon parte entzuten genuen ofiziala, baina ez genuen sinesten, gero entzuten zan, edo Radio Paris, edo Radio Pirenaika. Eta orain etorri da Radio Pirenaika eta orain Radio Paranoika. Bai. Bai. Baina, egia, ez que egia gezurra zein kasurik ez daukat, eta matematikak zer diote. Adibidez, mila PCR-i 7% ateratzen da positibo. 5.000 PCR-i eta 7% ateratzen da positibo. Baina urte batetik bestea hildako berberak, osea, datuak matematikoak. Orduan, denborarekin kuento hori ere. Kuento horiek, Osea, matematikak zein aldera ere. Perdona, ¿y cómo ese 50.000? ¿Es real? ¿Es mentira? Lo que nos contaron en marzo. Argi. Hoi da importantena. Importantena neurri batean, eta da era, niri ja lagunak, bueno, ez dakit hain laguna diren. Baina, bueno. Bai, baina lepora salto egiten dizute batzuk. Lepora, eh? Eta beti da gauza bera. Eta beti da gauza bera. eta hildakoak zer? Ematen du zuk hiltzen dituzula. Ta ez, ez, bai, ez, erantzuna izan behar da, oraindik ez naiz hasi. Lasai, oraindik ez naiz hasi. ¿Qué dices a una persona que te dice, sí, ¿qué pasa con esos 50.000 o 40.000? O, quiero decir, tú hablas de esto y quieres explicar. Errores médicos. Te ponen un poco, te quieren poner ese reto. Explícame Nik erraten diot. Nik ez dizut azalpena ematen ahal. Bai. Nik ez dizut erantzuna ematen ahal. Ez nik ez inor. Badakigu datoen erabilera mediatikoa interesatua dagola Bai. Beti. Bai. Beti. Datoak eta matematikei buruz jendea manipulatzeko erabiltzen da aspaldi hontan, da ikerketak bezala. Da zientzia bezala. Gauza bera esaten al, gauza berari buruz ematen ahal dizkizut ikuspegi diferenteak. Datuak erabiltzen al dira horretarako. Gauza berari buruz. Zuk ez dakizu, egia da, martxoan, hau abisatu zutenean, adineko jendea batez ere, normala baino gehiago hil zela. Bueno, y todo el número de familia, el ruido de las ambulancias de la M30 era atronador, era continuo. Baina horrek ez du zer ikusirik, horrek ez du zer ikusirik, hildako kopuruekin. Bai. Azkenean, badakigu, paniko egoera batean, perbertsio egoera batean, adineko jendeari sartu zaion beldurrarekin, askoz ere vulnerableago direla gaixotzeko. Pertsona triste bat, beldurtu bat, itxaropenik gabekoa, metabolizatzen dira gaixotasunak. Gizaki emozionala gara. No les atendían. Emozioak. Dena No les atendían porque no podían ir, entonces se morían de infarto, de Osasun sistema publikoa gero eta okerrago da. Gero eta okerrago dago. Hau da, ingredienteak zein dira? Izugarrizko panikoa, beldurra, psikosia. Jende adineko metaketa zarretxetan, Bartzelonan eta Madrilen eman zena, zarretxetan, zarretxe pribatuetan, ez dakigu ze baldintzetan. Baina frogatu da, hau gertatu ondotik baldintza txarretan izan zena. Eta gero ez dakiguna da, ze ingrediente gehiago dituen guzti honek. Hau da, paniko hori ez da bakarrik, paniko eta beldur hori ez zen bakarrik gaixoengan. Baizik eta sistema sanitario oso hortan. Erran nahi dut, medikuek, erizainak, zeladoreak. Gero, pasatu zena gaixotasunari buruzko munduko osasun erakundeak nahitara kaltea gehiago egiteko eman zituen aholkuak. Debekatu zien medikuei beren ezagutza erabiltzea, lehen esan dizueten zuen autonomia erabiltzea, zuen autoestima erabiltzea, esanez, arnas gaixotasuna balin bada hau, SARS-CoV bat bezalako bat, ari gara respiradero famatu horiei jartzen, eta jendia hiltzen ari da. Ez zazu autopsiarik egin. Ez autopsiarik egin. Eta jende asko heldu denean, medicina de guerra. A quién le trato, a quién no. A quién le doy morfina. Hemen egin da eutanasia eskatu gabe, eh? Hori ez da eutanasia. Eutanasia da norberak, eh? Ez da eutanasia. Ez, bueno, ez da, hori da hilketa. Hilketa, hilketa, bai, geniz, bai, Hor atera zen informe bat ere Médicos Sin Fronterasena edo, Bai, bai. Ba hori, Egia da. Esaten ez arretxetan gertatutako guztia nola sedatzen zituzten. Hori da esaten dutena, esaten dutena. Egiten ari dira, eh? Bai. Horrela jokatzeko. Baina hala ere, orain ere erabiliko duten argumentua beti gure kontra eta lepora saltatzeko da hildakoak. Hildakoak eta hildakoak. Baina hori leheno, orain ez. Bai, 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 zen ja esaten dira. Bai, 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 baina ja, horrek, Horrekin esan behar digute, atzo Euskal Herria Irratian Iruñean eskatu nien, ni eta Mikel Lasarte eskatu genien, nahi genuela beraiekin egon, ez dugu erantzunik jaso. Eta esaten ari ziren, ja, urriako hildakoak duplikatzen zutela irailakoak. Eta gainera pixka bat, bestela norbaitek esaten bazuen, hildakoak beti daudela, baina inoiz ez digute esaten zenbat hiltzen diren, zenbat suizidatzen diren, zenbat bihotzeko dauden, zenbat minbiziekin hiltzen diren, eta orain esaten digute zenbat hiltzen diren, eta dena dire COVID-19arekin. Zerengatik PCR egin dietelakoz. Eta orain Euskal Herrietako kazetariak gurekin bilkura bat zuzenean egin nahi ez duen kazetari horrek esan zuen, norbaitek esan zuela badirela informazioak, ikuspegiak eta estadistikak. Hau da, zenbakiek egia esaten dute. Esan nahi zuen. Ba, estadistika irakasle batek jarriko balitu ikasle guztiak estadistika lantzen. Claro, es que es algo que lo que comentabas, ¿no? A mí a veces, joder, 50.000 muertos de qué, y es el foco donde se pone, ¿no? Lo que no nos cuentan es el año pasado y años anteriores, la gente que ha muerto de gripe. La gente que muere Y luego, claro, es normal que te mueras, ves los picoletos en la calle, la mascarilla. Baina kontua da. Los viejos. Y este año no han contado los muertos por gripe, me pregunto yo, ¿eh? O sea, ¿han habido muertos por gripe? Pero no lo han publicado, no lo han publicado, pero está contado. Es diferente, luego la manipulación de la palabra es diferente. Ha muerto por COVID o ha muerto con COVID. Ahí ya se aseguran, tienen bien asegurado de no poner ha muerto por COVID, ponen ha muerto con COVID. Es que con COVID, con dos orejas, dos ojos. Zientziaren ikuspegi zuzena erabiliko nahi balute esaten pertsona bakoitza zerekin hil den? Esan beharko lukete, pertsona honi, esan beharko lukete, pertsona honi egin diogu autopsia, eta esan beharko lukete, eta uste dugu hil ahal zela, hau zuelakoz, hau izan zelakoz, hau izan zelakoz, eta hau izan zelakoz. O sea, tú no crees para nada que haya existido el SARS-CoV-2? O sea, no, oye, Virusen teoria, te pregunto, que yo no tengo ni idea. Virusen teoria da, virologoek, zintzotasunez diren virologoak esaten dute, virus artifizialak, virus kimerikoak direnak, deitzen dute kimerikoak, Viralgen hortara dedikatzen da, la terapia genika, batez ere ezegonkorrak direla, batez ere inestableak direla. Bai, eske virus guztiak. Virusen gezurra hori da, mutatzen dira. Eta mutatzen baldin badira, ze zentzu dute txertoek? Eta hospital de Barbastro entzun duzu, Bai. egin zuen estudioa. Bai. El 80% de los ancianos que murieron de COVID. Orduan ze esaten dugu guk? Esaten dugu guk. Zergatik ez zuten lortu hegaztien gripeakin jendia gaixotzea? Ba, behar bada, beraiek ere esperimentatzen ari ziren eta ez zuten lortu virus artifizialek jendia gaixotzea. Behar bada, biralen saiakeran ez zuten gertu. Hontakoan ere ez? Behar bada, baina badakite askoz hilgarriagoa dela komunikabideen erabilera. Eta jendearengan duten kontrola lehen ez zutena. Orain algoritmoen bidez, modelo matematikoen bidez, gure sakelekoen bidez, gure sare sozialek ematen diegun informazio guzti horrekin, predizitzen ahal dute askoz gehiago nola jokatzen ahal dugun estimulo batzen aurrean. Orduen ja virusa Ez du zergaten agente biologiko erreal, egiazko kontrastable bat izan, baizik eta nahikoa duzu esatea virus hori dela gaixotasunen arrazoia. Eta gero, jendea hiltzen ari dela horrengatik esatea. Ikusi dute, gezur bat eraikita, sinetsiko dugula. Horregatik esaten da, Goebbels propaganda naziak esaten zuena. Gezurra ez da bakarrik gezur osoa esaten, egiaren zati handi batzuekin sartu. Horrela esaten da, gezurra egoki esanta, egoki, gezurrak esaten jakin behar da. Zuek esan dizuzue gezurrak, batzuk hobea dira, batzuk hobea gara gezurrak esaten beste batzuk baino. Batzuk egia esan orduan, egoki esan behar da gezurra, eta behar den aldi guztietan. Behar den aldi guztietan. Behar den aldi guztietan. Euskadi Irratia zer egiten du? Informatiboan. Tak, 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 guztietan. Behar den aldi guztietan. Tak, tak. Zer badakigu orain? Badakigu xertoak mesfidantza izan behar dugu. Informazioa balin badugu xerto horietan zer dagoen, eta ez da kasualitatea 5G-aren hedapena, zabalkundea, espansio, bai. 5G izatea justo aurten. Orduen hipotesiak hortik doaz. Jendea beldurtu, ikaratu, beraz, gaixotu, emozionalki, vulnerableago egin, xertaketa masiboak. Ni topatu nituen bi gizon, ez zirenak xertatzen, eta nora zoaz? Gripearen xertoa hartzera. Baina medikuak aholkatu dizu, baduzu patologiaren bat, badakizu nola funtzionatzen duten gauza hauek? Ez, ez, bakarrik badut adin bat, eta xertatu behar dut. Ez da esan nahi du, baina hori zergatik da, beldurragatik. Badakigu ingrediente bat. Bigarren ingredientea, beldurra. Xerto susmagarri bihurtzen nahi dira. Eta gero zer esaten du radiologia medikoak? Entzun duzu medikuren bat radiologia medikoak elektromagnetismoak zer eragin izan dezakeen osasunean? Mintzatu balin bada norbait, zentsuratua dago, tabulo da, baina radiazioak erabiltzen direnean medizinan, zu bakarrik sartzen zara gelan, bestea kanpoan, eta bere garaian horri buruz zerbait gutxi balin badakit, ni izan nintzen ingurumen zinegotzia Baztango udalean, eta enkargatu genuen estudio bat, bertako antena guztien estudio bat. Zamudio Teknologia Zentroko Robotiker enpresak egin zuen. Orden, bertako ingeniariak eman zidan azalpena zen, telefono mugikorrak, hoi izan zen gutxi gora behera 2001. urtea edo hola, irradiazio ez ionizanteak zirela, eta beraz, osasunean bakarrik eragin termikoa zutela, gorputzengan, baina nik esaten dut orain, eta eragin termikoa zer da? Zer da beroa? Energia. Zure buruan energia askatzen balin bada, erreakzio kimiko bat dago, ez da zientzialaria izan bat hortako, da zentzu komuna eta logika. Orduan, esaten balin badizu, eragin termikoa duela, eragina duela baieztatzen ari da. Hori da ikertu behar dena. Beraiek esaten zuten, eragin termikoa dago eta ez dago gehiagorik. Baina, claro, esan zidan aldi berean, orduko teknologiak garai hortan telefonoa bakarrik deitzeko balio zuten. Baina etorriko zirela bertze frekuentzia batzuk, eta antena gehiago jarri beharko zirela, ingenieria telekomunikazioa garatzen zoaien neurrian. Ta orduan posible izango zirena argazkia bidaltzea, eta behar bada bideoak ere bai. Non gaude orain? 2020an? Ez? Gaude interneten. Non gaude? Orduan, gure aurpegira badakigu, oso prediziblea da, ze izango da. Eta horregatik, Jose Luis Sevillano hau, mediku hau Frantzian esaten zuena, esaten zuen kontuz ibili olatuak kostakoa zaretenean, ez dakit nola funtzionatzen duten olatua, baina olatuaren kontakizun honetan izanen direlako zildakoak, orain. Eta erabiliko dutelakoz hau dena kuestionatzen dugunen aurka. Matxakatzeko, isolatzeko eta baztertzeko. Emango da buelta, emango da buelta. La gripe. ¿Cómo se puede interpretar eso? Es curioso. Kuriosoa da. Begira, galdetu zuten Edurne Egino, Euskal Herria Irratian, da Nafarroako ospitaleko medikua. A ber, zergatik Nafarroan zeuden datu txarragoak, Gipuzkoan baino. Eta Edurne Egino esan zuen, bai, eske badakizu, Navarra en fiestas, Ui, ui, ui. eta hemen festak. Hori da zientzia. Asintomatikoen gauza hori da perbertsio bat medikuntzarena. Ta da, el mismo bio, eta perbertsioa da, gu gara agente kutsatzaileak. Gu gara agente kutsatzaileak. Ah, orduen akabo jendartea, akabo sexoa, akabo gizakia, akabo dena. Ez, esan nahi dut, baina gu agente kutsatzailea gara, akabo bizitza. Bizitza, bizitza. Baina eske logika horrekin, bizitza ulertzen balin badugu, ulertzen balin badugu, bizitza balin badugu, pertsona agente kutsatzaile bat dela, berez dakigunean herbizida denean agente kontaminantea, berez zigarroa kontaminatzen ari zaizunean badakigunean, berez dakigunean zer kalte egiten ahal digun, pozoi bat jaten balin badugu edo elikagai txarrak hartzen balin badugu, berez dakigunean pertsona bakoitzak zer egiten digun kalte gure osasunean, zuk badakizu alkoholak, ze alkoholak kalte egiten datzun, zer ez dut, eta hala ere pentsatzea PCR positiboa eman duen bat kutsatuko zaituela, da irrazionalitatearen eskemaren menpe egotea. Orden, zientziak esaten baldin badu, demostratu dutela asintomatiko batek kutsatu zaituela. Zientziak demostratu ez duenean virus hori reala den, artifizialki sortua den, zer den. Bueno, baina, a ber, bai, bale. Guzti hori argi, baina nola Ez dakit, zer ontzi. A ber, PCR-en sinisten badugu, nik ez dut ezertan sinisten. Barkatu, Baina denbora, eske zaindu behar ditugu denborak ere, gero beste ponente bat dagoelako, orduan programa barruan goaz. Bale. Jarraituko dugu gaiarekin eta Bai. Bueno, pozten naiz, hona etorri izanaz, ez? Donostira etorri eta maskarillarik gabe egotea posible delakoz, ez? Osasunaren nik uste dut, ikusi dugula azkenean, zein importantea den, osasuna izateko. Askatasuna eraikitzea, eta ohartu garenez, hau guztia ez dela arrazoirik gabe gertatu, gertatu dela jendarte hau, zibilizazio hau norabide batean garapenaren izenean eraman nahi gaituztelako, ardura dugu, askatasunetik, osasunetik, jendarte berri baten proiektua gauzatzen, ez? Eta hortan dute zentzua mizelioek, eta hori jendearengandik hasten da, eta orduan guk ez dugu garai gogor hauetan gure buruan konfidantza izan, lehen esan dizueten autoestima, informazioa, kontrola, autokontrola, zeren lepora salto egiten digute, eta datuak erabiliko dituzte, hildakoak, gu deskalifikatzeko, baina gu lasai. Guk egia bilatzen dugu, zintzoa gara, jendearengan konfidantza dugu, sinetsi behar dugu bertze komunitate bat, bertze jendarte bat eraikitzen ahal duguna, eta egiaren bilaketa edo, jende guztiarendako balioko duen sistema bat eraiki nahi dugula. Eta gu bezala, munduan izanen dira mizelio gehiago eta jende gehiago, eta orduan, animo eta aurrera egin, egin dezakeguna egingo dugu, gehiago ez, eta ez garena da ito behar, ez garena da beldurtu behar, ez garena da haien jokuan sartu behar. Gu gure erritmoa segitu behar dugu, gure dinamika sortu behar dugu, gure agenda izan behar dugu, beraiek dute beren agenda, guk izango dugu gurea, ez? Eta pixkanaka, pixkanaka egingo dugu aurrera. Zeren hau ez da bukatuko pandemia bukatzen denean, hau ez da bukatuko txertoekin, honek segituko du, eta guk hor egon beharko dugu. Osea que, bastante Donostira etorri gara, animoak ematera, gainera jakinta, ez? Zein hurbil gauden nanogune eta holako tokietatik, baina pentsa ezazue medizinak zenbat aurreratu den, lortu duela jendarte gaixo bat. Pentsa ezazue tximinoak libre daudela mendietan eta basoetan, eta jendea eboluzionatu duen gizaki inteligentea hirietan maskarillakin esklabizatuta dagoela. Hori da zientziaren garapena eta saldu diguten garapena, eta ikusi dugu gu garela pena ematen dugunak, ez? Que es un sistema autodestructivo. Orduan, garbi dago, ez? Gehiago izan behar dugula gure autonomiatik, gure gaitasunetatik, eta eraiki behar dugula mundua ez zentralidade batetik, ez toki batzuetatik, baizik eta komunidade, herri eta pertsona diferente gandik, ez? Komunitatea da. Orduan, mila esker eta nahi duzuen arte. Bai.